Venga, begiak hotzeko. Zatzen gos mosketa baten ez gertatzen. Egingo ditut betazalak. Betazalak? Betiliatzen az. Betilea, joder. Zer? Ni bai. Optativo. Vale? Egingo separata. Venga, separata. Bai. Duplikauko dut, hau? Separatuko dut, eta hau, estruiuko dut aurrerantza. Erraza da. Gueginen. Hau, ona. Hau ere. Osa, hemen, estutuko dugu hemen parte honetan. Eta jungo gara, irekitzen, ertzera heltzen dela. Horantxe. Vale. Mongo dugu forma pizkatxu bat. Vale, a ver, emango jogu honen kolorea, a ver. Larregi etortzen da, orduan. Egingo dana da, hau borratu, igual asko da hau. Bueno, borratu. Bai. Hemen hau sarratu. Vale, behan ere egin dezakezu gure gozue. Vale? Daukatenez, atera dugunez hemendikan estratontatik gauza hon bateko, eta da geometria jarraitzen dauela beharrezkoa duen forma, ez? Osa, topologia jarraitzen dau beharrezkoa duen forma. Hemen ja, negozue, egin dirakezu lako zezer. Hortxe. Hemen zeozera arraro deko.
Hortxe tera zaigula bizkatzen denina, Vale, hor da. Markatuko dugu ezagarri batzuk, adibidez, hau. Bueno, a ver. Egingo eta hau barrua, porque demora barik geratuko gara. Hau barrua egingo dugu super mega simple. Sortuko dugu zilindro bat, 8 aldekoa, 8 aldekoa gitxi da, 16 aldekoa, eta geratu behar gara erdiarekin. Bueno, laurden bategaz. Horrela egingo dugu, eta laurden bategaz geratuko gara. Vale? Eta egingo dugu aho erradura bat, egin beharrean... Ze hostia da, Vale? Hauek hartu eta egingo dugu extrude altekin, orduan extrude alon normal. Holake, holantxe. Agorpegi hau soberan dago, borratuko dugu. Eta behar dugu hau egotea erdian. Bueno, orain gozutziko otor, gero ja justako. Egiten badiot hemen mirror bat. Eta clipping jartzen badot, bakizue. Txak, geratzen dela hor. Vale, hau izango da, hau. Vale, bueno, hortza. Orduan, egingo dugu, parte hau. Jeitsi pizkatxu bat. Hau, pizkatxu bat atera kanporantza. Gure piramide edo forma pizkat hartzea. Hola, ez, irekitzen da barrurantza, pizkatxu bat. Hau, inkluso kanporantza bota ezaket pizkatxu bat. Vale, hortxe. Duplikauko dugu goian beste bat egoteko. Orduan, pues duplikate, vale? Eta giratu, rotatu. A 90. Osa, 180 parkatu. Goian jarri. Eta biak okluidu behar dabe horrela, vale? Bueno, bat teorian kanporago. Eta, osa, aurrekoa kanporago. Vale, hauek izango dira gure hortzak. Nik honi sartzen badiot, subdivision surface bat, erabat apurtzen da, orduan. Egingo duguna da apurtu, sakendu, bekoa. Sartu edge loop bat hemen, eta edge loop bat goian. Horrela, arista soporte moduan egingo daulan. Hau izango da, gure hortzen kontua izango da horrelako zozen. Hola hauek, atxeraka pizkatxuak. A ber, bai, holako zozer, eta behar dut nosketa bat erdean. Bai, oza, eski lusatzea behar dugu, porque atzean dauz aginak, bale? Arrean hortzak, atzean aginak, orduan egin barko dugu horrelako formatxu bat. Igual, goikoa borratuko dut, eta duplikatuko dut hau, que ya está hecho el curro. Esto hago, ez? Holako zozer, zozer. Hau ere. Txak, pizkatxo bat kanporantza, bale? Behar dugu formatxu hau. Hau, borratu. Eta hasta bere egin. Vale, orduan. Orain bai, duplikatuko dugula. Eta 180, esan dugu moduan. Vale, ba, sartuko dugu hau tipoaren barruan. Osa, tipoaren abaren barruan sartuko dugu. Igual egingo dugu, honek behar dau, apply all trans. Hau apply all trans ere. Venga, gorantza. Eskalatu. Aurretikan ikusi. Eta sartuko dugu hauaren barruan.
inklinazio bateko. Zuek imaginatu barruan dagoela gure zurra, bale? Holako zezer, bale? Ez du okupatzen ahoaren zabalera guztia, bale? Begiratuko dugu horretik. Baitxu, imaginatu hau dala holako zezer. Bale? Hau bada gure zurra. Imaginatu behar dozue, hau horrela. Egiten da esatu bastia, pero ideia hori da, ez? Hau da gure zurra, hortza datoz onaino, hemen hortzako onaino, bai? Eta hemen matraie zurra. Ja, tio. Behar du hemen leku gehiago, igual, ez? Bueno, orduan, hortzak hor gutxi gora bera, bale? Hor, ondik uste doaz. Onduko dugu hau. Bale, eta daukagu osa bat superona, orain lan egiteko dala burua mantendu dugula mirrorra aplikatu barik, eta ikus dezakegu exactamente non jausten daben hortzak. Orduan, hemen mirrorra ekentzen badugu bai, kaboela, hostia, dauek bestaldean. Biak daude bestaldean? Ez, bat alde baten beste bestean. Pues sabes qué? Que a este le aplico el mirror. Borratzen doaz hemengoak. Eta beste mirror bat sartu. Ya toma por culo, ya dago bestaldean. Vale, orduan, horreko guzortza. Guatxi. Orduan, hau ganbara orain moldatu beharko dugu. Connected only, Bai. Hemen kanpoan, mugitzen da hor. Zer daukat hautatu da. Vale. Vale, igual hemen pasanaz hau altu egi jarri dut eta giratu egi. Eta hemen faltako zen mamilla. Baina ez dauz egingo. Vale? Bueno, bai, que cojones. Orduan, baina egingo dugu simple. Mosketa batzu sartu hemen. Eta moldatu hau pizkatxu bat. Ez dugu mamillak egingo, baina bai ajustatu hau pizkatxu bat, vale? Bada espadan egiten badugu hau irekitzea, pues eukitzeko zeo. Sin más, ajustatea horrela pizkatxu bat, vale? A ver, beste pertsone bat egiten badugu, egiten badugu hau beto. Hortxe. Vale, aplikauko dugu hauek. Aplika, bueno, jarriko dugu mirrorrak. Aktibatu, vamos, más que... Oso ondo. Vale. Eta, geratuko zen ulea egitea hobeto. Eta... Bauza bat egin dezakezuena da, armature bat erabili. Armature bat jarri dezakezu, Nengoian? Eta armature hau ajustau pizkatxu bat, oza, ez da ajustau behar, ez da zertan ajustau behar a tope. Editatuta. Gogoratzen armatureak? Aurten ez dugu apenas egin. Ez. Edo horri gina ez dugu apenas egin. Orduan,
nik hemen ateratzen badut horrelako matrailezurra egiteko, olako zera bat, olako ezur bat, posible zait, nik hartzea hau orain, salbatuko dut bazpadan, hartzea horrela, taka-taka, Control P, eta automatic weights. Zer hortza dut honekin? Orain matrailezurra mugitzerakoan, nik animatzen dut matrailezurra, hortxe, pause mode, bai? Egiten badiot hemen, animazio guarro bat, hortxe, hemen ki bat, eta hemen beste ki bat, hortxe, bai? Bale? Orduan, nik orain daukat animazio bat hau egiten, ezta? Bale. Eta guapísimo, Orduan, egingo duguna da pisatuko duguz ezur danak, nik sistema hau eramaten dut. Ezur danak, zera danak, erpin danak edo tal, pisatu, weight painting, lehenengo ezurrera. Lehenengo ezurra zin da. Hemen daukagu, bone 1, hau. Hor, abloke danak pisatu, bale? Orduan, aldatu da hau. Adiós. Zeratik? Adiós. ¿Qué pasa? Hau, menu aldatu da. Bueno, pues le hago un autonormalize jartzen bauzue, eta autonormalize egon behar du hemen dago akumulate, oye, me está matando. Autonormalize aktibatzen badugu, dana pisatzen dugu, a tope, berdin zait, F handia, dana pisatzen dut lehenengo zurrera. Kenduko dugu lea. Dana tope, lehenengo zurrera. Orduan, orain, naiz eta animatu ez da mugituko. Orain, hautatuko ditugu, erpindarak bekoak ezik. Jarriko na salbos. Más o menos, hemendik. Bueno, igual pizkatxoa gehiago bai hartuko dut, hortxe. Eta hauek orain danak, importante autonormalize egotea jarrita. Vale? Danak bigarren ezurrari. Orduan, etortzea zona. Bigarren ezurra hartu eta danak, kontuz, orain pintatuko nuke dana. Ez dut dana pintatu nahi. Aktibatzen badut maskara hau, bakarri pintatuko dut hautatuta ditudan puntuetan. Kenduko dugu subdivision. Vale, pintatuta, hautatuta ditudan puntuetan. Eta autonormalize jarrita, vale? Orain hartuko ditut bakarrik zerakoak, bakarrik, y esto es una cagada, zelan hautatzen ditut nik orain matrailezurreko puntuak? Zelan egingo zenukete zeuek? Errazena, hori egiteko, V-ak izatea. Orduan, egingo mosketa kutre bat, onaino, más o menos, mosketa bat belarritik, kutre, ez da zertan izan behar superlandua. Holako zer, gogoratu mirrorren gabiltzala, Mirrorren egitea V-ak beti deia ona. Vale. Hau berdin zaita parte egotea. Bat. Eta hemen irekiko ere hemendik. Da pizkat kutrea, pero bueno. Vale, hemendik. Orduan hor sartu X Maxim. Aterako dugu hemen V-en lehiotxu bat. Vale, dan hautatu. Eta unwrap. Ez du egiten, zergaitik. V-editorren gaude, ez? Estoy en edit mode. Tengo que coger las caras. Tengo aquí. Bueno, ez badu egiten, lehenengo egiten diot me da igual, Cube Projection, me vale. Eta, gero, unwrap horrela. Ez du unwrap hori egiten simetriko? Claro, no, que no. Minimum spreads. Hortxe. Vale, orain V hau editu dela, asko zerrazago zait, hautatzea nahi ditudan puntuak. Si entiendo esta mierda que es.
Hemen zautatzen nahi naz. Vale, hortxe, ez? Más o menos por ahí va. Komisura hau da? Osea, hau, kentzen baut hemendikan, kentzen da hemendik, vale. Pasatuko eta selección de puntos. Gustatuko litzaidake jakitea non hostia nagoen. Koño, eta barrukoa ere hautatu da? Hauek non daude? Bale. Que hemen amaitzen da. Bale, ez dut ulertu. Hain kutre egin dut behar, bale. Orain bai beko hartu da bakarrik, ez? Más o menos. Vale, más o menos. Hauek danak ez ditut behar. Eta behin, etortzen az, pisuak pintatzera. Hautatze dut azkenengo zurra. Eta pintatzen dut guzti zorra. Vale, ondo. Orain kenduko dut maskara. Eta ingo duguna da blur bat. Kontuz, parte hau. Orduan hau lagungarria zait orain ikusteko hau barrua, bale? Egin dut oso kutre, baina, bueno, egin daiteke pizkatu beto. Igual hau pintatu pizkatxua gehiago. Vale, radius strength. Zeratik ez du pintaten? De puta madre. Vale. Que no pinta, tú. Coño, que beste aldean pintatu behar dut. Claro, mirrorra dalako. Vale. Subdivision beti armature ostean, vale? Eta orain, ze behar dut? Behar dut. Donostia daude hortzak. ¿Hortzak? ¿Me las he cargado? Bulearen zeran. Vale, orduan, egingo dut orain ezurra goian dagoenean, pues egingo diot hemen un constraint me vale, constraint child of armature eta ezurra da hirugarrena. ¿Cómo era esto? Clear inverse. No. Vale, set inverse. Ahí está. Vale, lo que pasa es que hau, claro, hauek ez daude ondo pisatuta, puntu hauek. Etorri beharko nintzateko na, white painting eta pintatu topera. Osea, brush hartu eta parte hori hau. Claro, hori gorri egon behar du. Osea, paladar guztia mugituko da, paladar, ez dakizan da izan da parte hori.
Honekin ebaluatu dezakezue hortzak non hostia jarri. Ondo egin behar da, Netzako dauz oso basu, ez? Hobeto, orduan goikoak pizkat gorago. Logika dauka gainera, beti ikusten dira pizkatzu bat bekoak. Vale, eta lagungarria dago ere, hau, behitxu ze estu egin duan hau. Hori atontzeko. Pero bueno, horretarako igual errazena da egitea blend shape bat, shape bat, eta hau eskulpitzea igual, puede ser, a ver, inflater. Ja ikusten nahi nazko, no? Como que parte hau izan behar da potoloagoa. Gero aplikatu dezaket, behin kenduta, jepa. Barkatu, Azkenean, bueno, aplikatu dut blend shape-a, baina hemen irekitzerakoan hau da, beharrezkoa izango da blend shape bat izatea, orduan. Gero tokatuko zaigu urrigina egiterakoan, hau, suabizatea, osea, aitortza hona, eta hau, suabizatea. Bai? Eta egingo duguna izango da, ja hori irrigina egiterakoan, jartzi hau nahi dugun tokian, bai? Eta beharrezkoa izango zaigu disparatzea blend shape hau ezur honekin. Ezurra berantza egiterakoan, blend shape egin dezala horrela, bai? Bueno, behin daukagunean ondo. Ez egin zara Vale? Vale, blend shape hau, barko da, ezurdura horrekin. Bestela gertatzen dago. Hala.